Ni aur gauerdiz nintzan barda. Historio orok behar du ingurune bat, pertsonaiak babestuko dituen kokaleku bat. Finkoa zeinez. Batzuetan, pertsonaiek babes bila leku aldatu behar dute, erroak atzean utzita, oroimena eta sentimendua osorik gordeta. Hala, urak eramana urak dakarren bezala ekarri ditu Patxi Zubizarretak Miango Larra familiaren bizipenak liburu honetara. Patxi, nola zailkatuko dugu? Liburue saiakera izan daitekelako, eleberri bat izan daitekelako, novela eta aventura izan daitekelako, baina memoriarik eta bat izango da. Ba, hobeto ezin da zailkatu, osondo. Biografia novelatua esaten diote, Neronek ere ez dakit, familia baten historia ondo kontatu nahi nuen, eta hor dago liburua. Miango Larra familiari buruzko kontakizuna izango da liburu honetan bilduko duguna, eta gaur hitz egingo duguna Patxi. Uhum. Beste liburu bat badaukat eskuartean, Zerria, Zemasari, Lizardi saria Espainiako, kritika sari nazionala be bai, eta Euskadi Literatur saria. Bai, batzut, gertatzen zait, Grand National zera karreran, lasterketan, jokei bat abiatu zen, pentsatuz irabazten ari zala, eta irabazi zuen, baina zan konturatu bertan bera geratu zela lehiaketa, eta beste guztiak atzera geratu zirela, ez zuela irabazi. Orduan, Neronera etorri nahi dut. Jendearen estimazioa sentitu dut, epaimaikoen estimazioa, eta poza. Beraz, aurrera egiteko motivazioa jaso dut. Bueno, esan nahi duena da, honek besteak beste, Patxi Basabiltzela idazten, aspalditik ezagutzen zaitugu, idatzi, idazle profesio hori, eta aurrera doa? Bai, batez ere irakurle. Eta orain ekonomikoki ere dirua izango dut liburuak erosteko eta azpimarratzeko gustatzen zaidan bezala. Nire gustoko papera, nire gustoko luma, nire gustoko. Beraz beste bultzada txiki bada. 60 urte betetzeko naizen honetan ospatzeko, bizitza ospatzeko. Genero oso ezberdinetan, zabiltz alde batetik bestera, eta beste gaur hitz egingo dugun liburuari buruz, begin izan dituzu, elkarrizketak, miatu, egin behar izan duzu hemerotekan, historiazko jaso be bai, eskutitzak irakurri, bestelako lan bat be bai, ez da? Bai, behar bada laburtu daiteke tximeleta baten irudiarekin. Monarka tximeleta abiatzen da, udazken partean Kanadako lurrotzetatik Mexikoko lur beroetara. Eta lako batean, superior lakuan zehar doala, zuzen egin beharrean ezpaitago ura besterik, bihurgune bat egiten du tximeleta horrek. Eta oraintxu jakin dute entomologoek eta geologoek, hor mendipuska bat egon zela, eta glaziar bat. Eta horren tximeleta gogoratzen dira, hor egon zirela eta oraindik ere itzuli egiten dute ez dagoen toki batean. Eta hori izan da liburu hauen oinarrian dagoena. Miango Larra tarrenean memoria, gene horiek errekuperatzea, eta Zerriarenean glaziarrak. Mundu hori eta glaziarretan agertzen diren bi gorpu eta abar eta abar. Bada, luxu bat berez, zurekin berba egitea Patxi, ez gara bakarrik egongo gaurko programan, gehituko zaigu beste izen handi bat Euskal Herrian. Bai, hori da nire privilegioa, ez da? Elkarrizketatu ditut 14 persona, eta Antxon Balberde izango dugu gonbidatu. Niretzat bizipoz handiko gizona da, artista bikaina eta apala. Beraz, nik uste dut gozatuko dugula konpainia noble honetan. Senitartekoen esanetan, Pako negozio gizona zen, teknikoa eta batez ere ekina. Dena dela, burua Augusto anaia zaharra omentzen. Iesa Herrimina itzulera, Patxi, zenbat gauza sartuko diren liburutxu honetan? Bai, egia esan, liburu hau irakurtzen duenak, irakurriko ditu 20-40 liburu. Losota, Eugeni Barzabalena, historia liburuak, literatura, Etxenoz. Beraz, historia asko eta liburu asko bertan. Nola iritsi zinen zeu familia honetara? Pianista
baten bitartez, Josera Senperenak aipatu zidan, nola deskubritu zuen disketxe klandestino bat Donostian, eta han grabatu zituztela diskoak, Laboak, Lourdes Iriondok, Letek, Antxon Balberdek. Eta alaxe, ba, bere Paco Miangolarra protagonistaren iloba ere ezagutu nuen, Eva, eta hasi ginen 14 pertsona elkarrizketatzen. Historiagileak, kantariak, eta alaxe, ba, elkarrizketa horien emaitza bihurtu zen liburu hau. Bueno, kontua ez ezaguna izango dalako eta berton gertatuko dan gauza bat, familia be bai, zenbat gauza egingo duen familia honek, eta ez dakigu apurtxu bet lan hori be bai, ezta? Liburu honetan ekarri hori dana, familiaren bitartez eta biografia horien bitartez, testuinguru oso bat eta historia oso bat kontatzen duzu be bai. Hori da, hasteko familiak berak ezagutzen ez zuena. Nolabait ere Ebak esaten zuen bere interes personala zela, askotan aipatu ere egiten ez ziren gauzak jakiteko, ezta? Eta alaxe, ba, jakin genuen, ba, IES baten berri, gerra garaian, baina oso berzio kontrajarriekin. Beraz, batek A esaten zuen, besteak B esaten zuen. Norbaitek esaten zuen, Kuba itxasontzian joan zirela Frantziatik Venezuelara, beste batek beste izen bat aipatzen zuen. Alaxe, ba, nik uste irakurleak beste lan badaukala, eta nolabait ere izango da bere interpretazioa egitea, ezta. Idazlearen aldetik informazio hori guztia bildu, kontakizun bat eratu, forma itsasontziak aipatu dizkidazu, bueno, ba itsasontzi ezberdinetan egingo dute bidaia hori, familiakoek be bai, kapituluak horrela hasiko dira. Bueno, badaukazu eskuartean be bai, gutun asko irakurri eta sartu zera be bai historia baten, patxi idazle moduen zelan izan da hau dana. Esandakue, hemen beste 40 liburu daudelako. Ez da izan da zailena, holan kontakizune bueno, ba laburtu eta kontakizun bat egin. Batetik nire ustez izan da ja ez dakit, ez? Tresna hoia ez da ezagutzen, ez da? Baina hori ez ederra, askotan liburuek izaten zituzten bi irula horri alde pega-pega inda, eta horren sartzen genuen hau zirrikitu batetik eta zabaltzen genuen horria. Ba, nik uste liburu honek hori egiten duela. Donostiar askorentzat, asko eta askorentzat orain deskubritzen ari gara, guztiz ez ezaguna zuten historia bat kontatu behar zen. Zabaldu ditu gorriak, nola kontatzen da hori, ez da? Bersio asko izan ditu lan honek, eta hasieran gehiago zen historia liburu bat, saiakera moduko bat, eta bihurtu da, ba, ia novela, biografian novelatu bat bezala. Abentura asko dago, bai. Abentura izugarri pila dagoelako. Eta metafora bat behar nuen, ez da? Liburu guztiek daukate metafora bat azpian, eta hemen itsasontziaren da. Itsasontzi hor, familia honen itsasontzia, egon da itsaso gaiztoarekin, egon da torpedoen artean, egon da izurratuta, eta hala ere, ba, lortu du onik iristea lehorrera, ez da? Eta gainera, erentzia eder bat ustea, erentzia kulturala, eta baita ere politikoa, nola baita esateko, ez da? Orduan, ba, horixe izan zen, zabaldu horri alde horiek, eta hasi idazten, itxasontzien similarekin, Goizeko Izarra, Azor, Frankoren itxasontzia, Kristina, Onassis dirudunaren eta Maria Callasen amodio kabia edo nolabait esateko. Eta alaxien ikustet horrek eman zidu. Errabel. Winnipeg, Zoragarria, Pablo Neruda, ez da? Beraz, literatura asko dago liburu honetan. Familia, nortzuk izango dira, familiako kideak? Ba, begira, bizkaitarrak ziren, garnikarrak, Francisco Miangolarra kapitaina, sotatarrentzat lan egiten zuena, eta Asun, ama. Asun Gorostiaga. Bilbotik Donostira aldatu ziren, aita pasaiara destinatu zutelako, eta hemen egokitu ziren, hemen hil zitzaien alaba bat, eta alaxe, ba, gurasoak eta Luz eta Laura alabak, eta Augusto eta Paco semeak, lau senide azkenean. Eta hoiei egokitu zitzaien, ba, benetan, ba, historia lazgarri bat, gerrak sortu zuena, IESak, eta itzulerak, ezta? Zaila da hori guztia labur biltzen. IES hori esan duguna, errimin hori, baina ze konpromiso Euskal Herriarekiko be bai, bueno, besteak beste Karakasera joango dira, bertako Euskal Etxean eta sortzaile ezinbesteko familia izango da, baina zenbat gauza egingo dute, hau asmatutakoa bada, esaten dizu dolako patxe, ez dizu dola sinisten, eta benetako beda, zenbat gauza kartografia egingo dute, eskolak sortuko dituzte, zenbat gauze? Bai, Iñaki Anasagasti elkarrizketatu genuen, eta esaten zigon, Euskal Herrian Hollywood txiki bat bagenu,
zenbat pelikula han oestekoak izan ziren bezala, hemen ba erbestekoak izango lirateke, ezta? Zenbat historia, ba izugarria, ezta? Ba han kartografiatu egin zuten Venezuela osoa, euskal gaietan inplikazio handia erakutsi zuten. Han egonda ere Andima Ibinagabeitiarekin, Miranderekin, Miranderen testuak argitaratu behar zituen Pakok, azkenean gaizki ulertuak eta izan ziren. Beraz, han bizi ziren, baina ona begira, ezta? Eta nik uste itsasontziekin batera mapa hitzak adierazten duela haien asmoa. Euskal Herriak ez zuen iparrorratzik, ez zuen brujularik, ez zekien nondik jo, eta haiek nolabait ere bilatu zuten diktadura hain zuzen ere etzelako bukatzen, ezta? Beren ametsa Frankoren heriotza zen, baina 40 urtez iraun zuen amesgaizto horrek, ezta? Orduan, mapa horren bila ibili ziren, naiz eta maparekin lezur estietari ibili zen, beti mapa bazteukan poltsikoan. Euskal Herrian ez zegoen zereginik, orduan Mexikoko presidentearekin hitz egin zuen Guadalupe uartean Euskal Herria leku aldatzeko. Hemen ezin zen eutxi, ez da, ezin zitzaion eutxi kulturari, historiari. Zoragarria iruditzen zait, ideia, eta Euskal Herri barri hori sortzie, ba, familiekin, eta... Bai, Argentinan ere nahi izan zuten, beste bizkaitar batek, Euskal Herri berri bat. Momentu batean, galestar gehiago bizi ziren Argentinan, galesen baino, eta euskaldunak ere alatxu. Momentu batean, euskaldun gehiago bizi ziren oso okerez baldin banago 600.000 inguru, hemendik kanpora, ez gerragatik, baizik eta goseagatik, ekonomiagatik alde egindakoak, hemen bertan baino. Eraz interesgarria da historia. Aipatu ditugu gainera zenbat izen pertsona ezagunak, zenbat laguntzen duen horrek guztiak esaten gabiltzena, tarte bat kontatzeko zer gertatu zen, baina ze tarte. Bueno, gerra zibil bat egongo da, IESA horrek eragingo du, baina gero, bueno, ba frankismo luze hori, Euskal Herrirako itzulera, itzulera horretan frankismoaren azken garaietan gertatuko den guztia Euskal Herrian, ze tarte, historiari dagokionez, ze tarte, nola begiratzen dugun gainera gaur egun, ez da? Hori da, behar bada erromantizismoz begiratu dezakegu, baina hori behar bada liburua irakurtzen duenak pentsatu dezake, ze hemen egoera oso latza zen. Aurrekoan Arantxa Urretai Bizkaiari entzuten nion, ba, bertan geratu ziren askorentzat indianoak, dirudun egin zirenak, erresa izan zutela, hemen asko sufritu zuten hemen bertan geratu zirenak. Nire bi osaba batallon de trabajadoresetan ibili ziren, errepide txikiak egiten, esklaboen parez. Beraz, ba, nola baitere hauek dena aitortu behar da beste maila sozial bat zuten. Ez da? Eta hala ere hori ere ezinbestekoa zen, ze herri honek dena behar zuen. Bai. Eta Pako izan zen nola baitere mapa horri segika, Federico Krutbigi eskatu ziona, liburu bat idaztea, falta genuen argumentari hori, helburu idatzia, ez bakarrik utopikoa, baizik eta ia zehatza, eta lasi hasi zen idazten Baskonia, ezta? Baskonia liburu, ba, ez dakit, mugarria nolabait esateko. Kaixo, nik nahiko nuke komiki hau gomendatu, Meinat eta Unai Gaztelumendik idatzia, bi anai Ainorgatarrak dira, eta idatzi zuten Bidea da borroka, da Meinat Gaztelumendi bertsolariaren bidai pertsonal bat kontatzen du, Euskal Herriko bertsolaritza txapelketaren finalerako klasifikatzen den bidaia da, bere sentimenduak, bere burutapenak, eta iruditzen zait, bueno, ba, bertsolaritzako mundua ezagutzeko, barrutik ezagutzeko oso aproposa dela, eta barre egiten duzu komikiakin, oso sentibera dabe bai, eta asko gustatu zitzaiten obra bada. Idazle moduen dinot, kompromiso hori, zure kasuen bebai, errespeto guztiarekin familiarekiko esango nuke, azkenien ez dalako zure familia bat bebai, iristen zara, eta bueno, hor hartu emon bat egonda, baina kontatzeko kompromiso hori alde batetik, eta irakurleak bebai, irakurri eta apurtxo jakiteko, ez da, kompromiso hori. Bai, hori da, nik uste, bai joan zirenek, bai hemen geratu zirenek, nik ikusi izan dudanagatik, nire jaioterrian, eta duintasuna erakutsi zuten. Nire jaioterrian, Ordizin, Goierrin, asko eta asko gainera analfabetoak ziren, baina
erakutsi zuten duintasuna, ez, nahi nuke nik. Ni nolabait ere plastikozkoa sentitzen naiz, eta haiek egurrezkoak ikusten ditut, ez da. Preste egon zirelako sakrifikatzeko, eta nolabait ere ibilbide bat markatu ziguten. Beraz, nik uste liburu honek ere aldarrikatzen duela, ez heroiaren figura, baino bai persona konprometituarena, ez da. Hori oso importantea iruditzen zaidu gaur egon. Liburu, bueno, irakurtzen dena, ondo, bi eserialditan irakurri dugu, hasi gara, eta abentura liburu hori, memoria ariketa hori, egin dugu, nahi egindako, ariketa zuzaldetipe bai, Patxi, dinot, hau guztia laburtu esan dugulako, bai. Bueno, galdu gaitezkelako pertsonaia bakoitzaren kontu guztietan. Bai, nola kontatu hori harin, ez da? Nola kontatu sufrikari hori, ez? Adibidez, ba, Pako Miangolarra bera Donostira etorri zenean, 1968an Melito Manzana hil zutenean, beste 100 pertsona bezala Gipuzkoan, atxilotu, kartzeleratu, eta 61 pertsona erbesteratu inzituzten. Bera Korian egon zen, Korian emaztearekin, Itziar Mintegirekin. Beraz, zer kontatu asko zuten, beraz, nola ez ba, ondo kontatu, ez da, edo ondo kontatzen alegin du. Modu, ez dakite, kortez batean, ez, nik uste idazleak aintzat hartu behar duela irakurlea, ez da, aintzat hartu behar ditu persona jarreal horiek, eta respetua handiz ekarri gurera gaur egongo irakurleak, ba, pelikula bat bezala irakurri dezan historioa, biografia. Eta errealitatea, bueno, ez dugu esango fikzionatu, ez dagoelako, guztia egia, dalako momentu honetan, baina, bueno, kontakizun hori sortu, ez da, lehen esan duguna purbet, hau, fikzioan, hau guztia asmatzeko irudimenik, litzateke lagoko dugu. Bai, hori da, adibidez, Onassisekin Maitemindu berria zen Maria Callas kantari famatua. Eta norbaiti bururatu zitzaion, ba, Euskal Herriaren alde zer egingo, eta baitzea. Bilbora zetorrelako kantonotelera, Maria Callas baituko dugu. Horren ideia zen ondoko gela batean, bueno, han egotea eta baitzea, baina brometan baitzea. Hau da, azte betez edo, han izatea nun bait, eta gero askatzea eta Maria Callasek izatea Euskal Herriaren aldarrikapena ingo zuena munduan zehar, ez da. Ba, ez zen atera, baina hau ere oso polita izan ziteken fikzio bat idazteko, ez da. Beraz, bai, kontatzen diren historiak benetan ederrak dira, batez ere denboraren poderioz ikusita, ez da. Orduan zituztenak gorriak eta beltzak ikusi zituzten, eta egunerokotasuna ez zen izango hain ederra, ez. Iñaki Larramendirekin ere egon ginen, eta berak ere esaten zigun, zuek orain ezagutzen nauzuen ni, baina orain arte inortxok ere etzekien nor nintzen, ze beti apaiz edo monja jantziarekin ibiltzen nintzen, alabe arrez, espiatuta zeuden, kontrola izugarria zen, beldurra, tortura, ariotza. Beraz, bai, izan daiteke nostalgia pixka bat eragiten duen garaia, gaur egun hain zuzen ere haiek, protagonista guztiek, ondorioan esaten zutelako Euskal Herria desaktibatuta dago. Hau da, esango nuke berriro ere Euskal Herria mapa baten beharrean dagoela, partitura baten beharrean dagoela, ezta? Disketxe bat sortu zuten, baina uste dut musika, ez? Musika entzuteko modu aldatu da, musika egiteko modu aldatu da, literatura egiteko, nolabait ere beste noraeza batean bizi gara. Garaian garaiko brujulak behar ditugu, bai, ez da? Zer derral ere, eta bere alaitze egingo dugu, bueno, sortutako diskoetxe bat, zer izan zen be bai, bueno, ba, euskal kantagintza sasoi horretan, azkenin sekulako tresna herri gintzarako, herri kohesiorako, herri bihurtzeko eta barreta bar, zer garrantzitsua eta zer gerra zeuretzat be bai, Antxon Balberde batuko zaigu berehala, oraindik badaudenak, hau guztia bizi izan dutenak, elkarrizketatu jaso gorde. Hori da, bai, niretzat hori ohore bat izan da. Gainera, esan nahi dut, buruz buruko elkarrizketak izan dira. Maneto foi txiki batekin, eta batzuetan esaten zigoten horrein itzali. Horrein, sueltoago hitz egingo dut, ez da. Batzuetan kopa batekin, bakizu esaerak esaten duena. Ardoa beherago, egia gorago. Orduan, ba, elkarrizketaren distantzia, hori norbaiti entzun nion, oso importantea da hori, ez da, orain bezala, buruz buru, liburu batekin ere distantzia hori dugu, baina elkarrizketa hortan, giro hortan sortzen dira, ba, kontatu daitezkenak eta isildu behar direnak. Ba, galdu nituen Ovidioren metamorfosiak.
liburuak berak ez zeukan balio handirik poltsikorako edizio bat zalako, baina nire azpimarra guztiak zituen, nire ohar guztiak zituen, tolestutako orrialde guztiak, eta oraindik dauka eta aurkituko detenaren esperantza. Bien bitartean beste bat erosi dut, beste poltsikoko edizio bat, baina begiratzen dio danean edo liburu horretara askotan joaten naiz, biluzik dagoen liburu bat iruditzen zait eta ba, faltan botatzen dut nik irakurri nuen liburura. Ba, nire esko uzatuko litzaidake Ann Carsonen Nox objektu liburua aparitzea, uste dudalako dela oso kasi kurduzko bezalako liburu bat, eta aparte oso garestia delako. Groucho Marxen liburuak eta euskera da etorneita patxiku pedu denak. Baina jartzen badira hortara ere, ba, igual lotuko dute. Neronek ezagutu nuen etxe honetan bizi izandako Jose Naparra, bere zaldi eta karruarekin. Ara eta ona, Leitzako kale guziak barrena. Haiek bai, garai idilikoak. Herriko kaleak abere eta labore usainez aromatuak bizi genituenekoak. Pako Miangolarra, ezagutu zuen baten bat gonbidatu dugu, elkarrizketara zelujo guretzat, Patxi, Antxon Balberde gaituko zaigu, herri gogoa, diskoetxea, bueno, esaten gabiltz, klandestinoa, legala ez, Antxon, gaztetasuna zuek gauzak egiteko gogue, zelan gogoratzen zu hori guztia? Ba, bai, klandestinoa zen erabat, baina neurri batean toleratua. Astakeria hondilik esaten denez bazen behintzat hori toleratua zen. Edo esaten zena jakitez bazuten, jakin behar zutenak. Bai, jo, orduak pasatu ditugan, bai, Pako eta Iñakikin. Pakoren etxe bat, pare bat etxe ditu berak, Grosen, euretako bat diskoetxe bihurtzen da. Tomas Grosen. Bueno, ban, ezagutzen dituelako, Lertxundi, Talaboa eta gazte batzu, badabiltzesunak eusek egiten, eta, bueno, ba, zeuei laguntzeko, Antxon, zeuei kuadrilari laguntzeko, eta sartzen da bera, Iñaki Biobi degongo da horre teknika kontuekin. Teknika kontuetan. Nolako hasan? Autodidakta butza, bai, baina ondo, oso ondo. Iñaki Biobi den langile, tipo langilea, eta oso ezagun ez dena gaur egun, eta nik uste berak ere merezilukela alako, zer ez dakit. Uste dut Iñakik esaten zuela, Pako hil eta gero, orduan aipatu zezakela Pako. Hau da, erabat oharkabean pasatu, anonimatuan pasatu nahi zuten. Eta Iñaki ere segurasko antzeko zerbait, ez da? Bai, estudio hartatik pasatu zen, erabat, bueno, jende asko pasatu zen noski, eta eragozietako jendeak. Politikak eta arteak eta denetatik. Eta han egin ziren gauza asko. Eta hango tramankulu txiki batzuekin ere bai, Iñaki bera ibili izan, Euskal Herrian barrena, Xuberuan eta grabazioak egiten. Nagra zen aparato txiki bat, horrelakoak gehiago ez, baina oso kalitate honekoa, eta intzitun grabazioak han eta hemen. Zentsurari, bueno, ba, izkin egiteko metaforasko zuek, sasoi horretan eta irudimen asko, baina diskoetxearen izena argi eta garbi, herri gogoa. Antxon, ze gara izan, guretzat lujo bat alako, dinot, lehenengo pertsonan entzutie, ze gara izan, zer zan helburua, zein zan indarra, bueno, herri gogo hori, erakusteko. Nik uste, gutxi gora bera denok helburu berdina genuela. Eta zan, bueno, hori, gure herria aipatu, goratu, kultura zabaldu, euskera landu, eta horrelako gozak. Politika kontutan, bakoitzak beria. Hori ere bai noski. Hala ere, giro itugarria izango zen, edo arriskutua bai behintzet? Bai, zensurakin beti badekin itxun problemak, eta anekdota batzuak ere badu, oso politiak bat, mila aldiz kontatu dut, baina merezi du. Donostian egiten ziren, urtero, Euskal Jaiak, edo Lore Jokuba. Eta, bueno, aizkolariak, izakizer, bakizer, kantantiak, eta beste gauzen artian, irrintzilari txapelketa. Eta orduan, zegoen Donostian, eta Gipuzkoa osorako, Ministerio de Información y Turismoko zera arduradun, gizon bat. Eta harrek eskatzen zuen beti, dana, letra, por triplikam, itzulpena, eta liatu zanean hori irintzilarianen kontua, eskatu zuen, a ber, letra.
este, mire usted, que no tiene letra, si no, no hay permiso. Que no puede ser, mire usted, que esto no es letra. Las que ni han jarecido, ten, y tardan tanto. Vale. Ahí viene. Vale. Ba, landaberrin, eske bat ezin dut esan, bi esan beharra dauzket. Erabiltzen ditugu beti, bizi baratzea, momentu honetan Jakobak esan zigun 8. edizioan sartu dela, hor dauzkagu garaian garaiko landare, baso, frutarbolei buruzko aholkuak eta, hori beti eukitzen dugu saioaren bitartean, ba, maiganean, eta redakzioan ere bai, lanean aigean bitartean, eta bigarrena da etxeko landareak, hori da gehiago baloreak, etxeko landareak nola zaindu, trikimailuak, argazki politiak, eta horiek bien, landaberrin erabiltzen ditugun beti-betiko biliburuak. Jo, ba, euskerazko liburu bat aukeratu nahi nun, eta pixka kosta intzait, orduan iritsi naiz, ez dakit oso ondorio handiegia den esateko, baina pixka dramatikoa dela euskal literatura, Ez dakit ados egongo zaten nik esandakoekin, baina bueno, hor ibili naiz pixka bat irakurri ditudan liburuei begira eta aukeratuet Arantxa Urreta Bizkaiaren bat, Hiru Mariak. Ez dakit poza eman zian, baina oso gustora irakurri nun, irrifar txiki aurpegia nula, gogoratzen zate, Txuri, Gorri eta Handi, hiru emakumeen arteko historia, zartzaro, ez dakit baikor bat edo positibo bat, eta oso gustura irakurri nun eta hoxe aukeratu dut. Ez dakit gustatuko zaio, baina Las virtudes del huerto da liburuaren izena. Ez dut irakurri, Baina Twitterren ikusi nun eta esan nun, ai ba, ze liburu politia hau neretzat. Baina gero neretzat beste bat aproposagoa topatu nun autore berarena. El jardín para una holgazana. Orduan esan nun, ba, hau neretzat hartuko dut, eta Jakobari oparituko diot bestea. Pia Pura da autorea, Italian, Lukan jaiotako idazle bat, pena 2016an hilda, baina honek ikasi omen zuen filosofia, eta doktoretza egin omen zuen errusiar historian. Baina aspertu zen irakasteaz eta ikasteaz, eta erabakizun etxaldetxo bat jartzea, eta etxaldetxo hortan baratze bat ipintzea. Orduan, zerbait jakingo zuen eta liburu horiek aukeratuko nituzke, bat Jakobarentzat eta beste nintzat. Irakurtzen dut, nire buruan dauzkadan 10.000 ideia pentsamentu eta burua uste albo batera utzi, eta hortan jarri, hortan zentratu eta gozatzeko, ebaditzeko. Hori da, arrazoi printzipala. Bueno, gero irakurtzea ba, oso importantea da, informatuta egoteko, pentsamentua lantzeko, lanerako, gauza askotarako, baina arrazoirik importantena da, beste guztiaz ahaztu, hor zentratu eta gozatzeko. Protagonista, izen asko, izen abizen asko eta pertsona ezberdin asko, zeure liburuko protagonistetako bat agertzen zarelako, honekin guztiarekin? Normala iruditzen zaitze, estudio hartan Pako zen importantiena, Iñaki ere bai, eta gero beste batzuek, horien artean, ni, hori fijo, bai. Disko askotan lagundu zenuen, ez da? Nik egin entunan ere diskak, eta beste mila, kantante askoren musika laguntzak egin. Xavier Lourdes, laboari ere zerbait egin nion, buf, izugarri kontatzekoa da, historia politiak. Eta Txomin Artola, eta askori egin izkien laguntza. Pianoarekin ere bai edo? Pianoa askotan, baina gehien bat edo teklau simple bat edo bestela, Pakok Amerikatik karritaztuen tramankulu izugarri batekin, sintetizador mu, ziren hiru armairu lakoak, handiak izugarriak. Eta arrekin ateratzen genitun soinu arraruak. Bai, zoragarri hori, bestak beste bitxikeria Niko Etxartek dakola orain. Ba, ez dakit nondik nora ibilizen, ez da? Elkar gero Niko Etxart, ez dakit. Elkarri gehien bat interesatzen zitzaio nik uste fondoa. Fondoa. Eta beste aparato guztiak, ba, Elkarren estudioan asozizo biegoak bat zauden, ordurako. Eta orduan, bai, hori Niko Etxartek eramantzun beretxera.
irakurtzen hasita, esan duguna, danok agertuko zarete hemen sasoi, benetan, bueno, apasionantia izan zalako bebai, zeuk liburua idazteko moduan, Antxon bebai, horren beste konturekin. Behar nuke mateon batek elkerezketa eramatia. Benetan, oso interesgarria da. Egunen batean ingo dugu bilion artian. Oso interesgarria da. Antxonekin gainera, niretzat ohore bat izan da, eta kolaboratu izan dugu, bai, pintorekin, eta Mintxo Zemillanekin, eta Motrileraino ere, Granadaraino ere joan da gaude. Hori da, nire ustez, behar bada Pakok ere erakusten zuen bizipoz hori, ez da? Sortzaren bizipoza, askotan kultura lotuta dago astuntasunarekin, ez, txaparekin, eta uste dut hori berriro, ez dakit, indartzea edo komeni zaigula, ez da? Nik uste ere, aipatu behar dela, estudio hartan guk egiten genetun kantak eta gure antzekoak egiten ziren asko. Baina beste mila gauzare bai, eh? Zate baterako, Nagara horrekin, Iñaki Diegide, juntzen nire izeba batek ematen zuen kontzertu batera organista zen, nire Maria Josefa Balberde, nire aitaren arreba. Juntzen Errenterira uste dut, eta grabatu zion, berak eman zuen kontzertu bat, eta hori argitaratu zen. Hori gaur egun desagertu egingo da noski, baina, eta horrelako mila gauza. Eta abanguardiako musikari asko ere handikan pasatua da. Larrauri, González Azilu, Isasa, Bernaula, askok. Tradizioaren mantentzaren izen horrekin oso modernuek eta oso abanguardiakoek izan zinetelako zuek. Bai, Andrea, bai, eta hori nik uste... Eta experimentazio hori gaur egun egiten ez dana be bai. Hori Pakoren zera zen, Pakok nahi zuen hori. Bai, oso kerez banago, Donostiako diskoteketan nahi zituzten kantu zaharren bersioak, ez da? Baita, eta Nortamerikako bati ere eskatu zizkioten, baina gero ez... Sasoia narrak ez da izan ez duena, eta Makalak gordeta daukana orain. Eta Makalak goraipatzen dituen. Baina nik susmoa dut, Amerikano horren asuntua kontua dela. Gezurra, enkargatu zioten hemengo bat, edo zeineri, eta historia inventatu. Uste dut. Bueno, gero protagonista gertzen da hemen San Ferminetan, ez dakit, bueno, ipuin baterako polita da, bintzat. Bai, ipuinerako konforme. Eta gari horretan, esan dugu, bueno, sekulako loraldia dagoelako gaigarren mende hasieran be, bai, Euskal Herrian apurtxuet Lauaxetaren, bueno, bat, doinu bat, karriko diguztu artefaktura be, bai, Antxon, bai, hogei garren mende hori zelan amaitzen dan, ze gogorra da nora indipe, bai, guk ez duguna bizi gainera, gerra bortitz batek guztia amaitzen du, gero ze frankismo luzi egon zan be bai, eta gero ze loraldi, bigarren loraldi hori, hirurogeiko hamarkada horretan, Euskal Herrian, bueno, zeuek buru, barriro be berpizkunde hori ez da kulturarena. Eta gero, alako batean ja aparrak pixka bat zehatzen hasi ziren, eta gaur bizi gera lasai arraio. Zen bazaitut ita ondo dautxozu lehiuan klisk dagin ilargiz pijari la rosa zoriko txindor kantu bari itxartu ezinik gabai garo dozu asiari ta hundo dautxo zure buonki berak baina jolas dagi zeure ulian ete dakixe zer isarren gunian mosu dagitzube guztiak kutunki. Asiari taundo dautxo zulegunki berak baina jolas dagi zeure ulian ete dakixe zer isarren unian mosu dagitzube guztiak
kutunki ita ondo dautxozo zeru garbilari itxasoko naita isadi oro hori maitasun horrezaz baina maite hori ez dautxo zuita handu zeure bihotzari ita handu dautxo zo zeru garbilari itxasoko naita isadi oro hori maitasun horretzaz baina maite hori ez dautxo zoita ondu zeure bihotzari. Zergaitik ekarri diguzu Lauaxeta, zergaitik aukeratu duzu hori? Ba ara, Lauaxeta nik daukat dut oso barneratua. Nik ditut batez ere bi poeta barneratuta, Lauaxeta eta Xabier Lete noski. Eta Lauaxetaren bi aurpegi hori, bat poeta bezala izugarria noski, oso poeta ona, baina persona bezala unki garria. Eta handik ez du nik konprenditzen ze gaizto izan behar den horrelako tipo bat hiltzeko, eh? Hain gazte. Izugarria da. Eta gero, gainera horreri gehitzen baldi jozu. Eduki zuen protagonizatu zuen azken final hori, final Lazgarria Gasteizen fusilatua. Gasteizen hori. Eta aurreko egunetan kartzelan zegoela egin zituen poemak eta horregatik nik Lauaxeta oso barneratua daukat eta bueno, maitetetan personagia da. Eta musika, esan dugu, ezinbesteko tresna, bueno, azkenien asmakizun nahi izan zalako guztia, musikarekin, zeuek sortutako doinuekin, letrekin, ze koezio sortzen den, bueno? Movimentu bat zegoen, ez da, hortarako, katalanak ere behin zuten beria. Lano bakan zego, eta... Behar zuen jendeak heldulekuren bat. Nik uste bat, eta topatu zuen musikan. Bai, eta bai, guk eskaini genion eta hartu zuten. Ez do kamairurekin lotuta dago, erabat, ez da, herri gogoa. Bai, nahiz eta ni ez nintzen gara izaiatu, ni beti berandu. Gertatu hori da. Ez dakit zer gertatu den. Zazpi hiri pertsona munduan eta niri. Eno, niri bakarrik ez. Niri arrebak ulertzen dago, besterik ez. Egun madarikatu hartatik ez naute bakean uzten. Akats bat eta dena ikutara. Egun hartatik desberdina bilakatu nahi zela susmatzen dut. Zezaki zer batak. Eta honela, egon joan eta egon betorri, goizak gara matzak. Eta ni, denontzat. Mundu guztiaren tzat. Ikus ezin. Liburuari buruz, esan dugu, Antxon, ze garrantzitsua honelako kontu guztiak biltzea, ez da? Eta irakurlearen esku jarri, nahi duenak gerturatu, eta nahi duenak hau irakurri, eta jaso, eta... Bai, bai, interes pixkat duenari, nik bai gomendatzen diot irakurtzeko oso errez irakurtzen da, ondo dago kontatua, barkatu, eh? Oso ondo dago kontatua, eta personagia interesantia da. Eta bereak egin zituen gauzak, eta jakitean ikuste interesgarria dela. Merezi du. Ahots Gazte eta Sendo baten jabetza aitortu diote poesia liburu honen egileari DK 6. Poesia sariaren epaimahaikideek.
Eta gaineratu dute poemok kritika sozialarekin eta metaliteraturarekin maisuki uztartu dituela. Zer diozuzuk? Euskararen eta lesbianen komunitatearen ardatzak nola gurutzatzen diren jakin nahi baduzu, edo euskal boieren identitate eta praktika linguistikoen erradiografiaz jabetu nahi baduzu, edo boioen komunitateak bere burua euskaraz nola izendatzen duen jakin, hartu liburua eta bota begiratua. Elkar argitaletxearen lehen irakurleak saileko batela bildumako liburu honetako protagonistak dena zekiela uste zuen, haizea nondik sortzen zen pentsatzen jarri aurretik. Aurkituko aldu erantzunik. Portugalgo trenbidean, paso niveletan bide seinale bat ikusten da. Pare, eskote, ole, hau da, gelditu zaitez. Entzun ezazu, begiratu ezazu. Horra literaturaren egitekoa. Gelditu, entzun eta begiratu.